Ondo esaten dudan, Adrian Bergenson Johnson, mesedez. Adrian Bergenson Johnson. Etorri da, ez? Esan digu, ba. Adrian Bergenson... Sorry, I'm late. I was in San Sebastian. I was giving another master class in the Best Culinary Center. Hi, everyone. Namaste for coming. Namaste for coming. I came in with Martin Bereshetsegi. You know him, of course? Yeah, okay. Sorry, am I interrupting? Yeah. Is it okay? This is Udall Top, right? Yeah. Yeah. Is there a problem? Okay, I did not introduce myself. I'm Adrian Bergenson Johnson, CEO of Ultradical Communication Agency. Welcome to my masterclass! Yeah! Today, in 10 minutes, we're gonna disrupt the Basque culture! You understand English, right? Yes. You go, okay. Yeah. Thank you very much. Euskara teknikariak zirezte eta inglesez ez dakizue? Banekien, egoera lagia zela, baina ez hainbeste. Lucky you. Lucky you! Ene ahbaso izok nien egespetu eta maitasunagatik. Ene burua euskaldun du nuela duela urte batzuk. Bai, badakit, Adrian Bergenson Johnson izenak despistatzen du, baina ene odolaren erdia euskalduna da. Eta ez dakit horregatik edo amonari pizkaten zuniolako, edo gaitasun handiak ditudalako, edo ez delako hain zaila. Baina ene burua 2 hilabetetan euskaldun du nuen. Ta zuek? Udall Top izenean top. Ez da top. Top aketa. My bad. Alere. Bigarren egunaren bukaerara heldu bazirezte. Euskara teknikarien top hortan kokatzen ziste? Bakigu gaur dela egiazko froga. Gaur ez da baskaririk, ez da tragotxorik. Hemen zirezte pasioagatik, euskaragatik. Bakigu, batzuk hor direla bulegora ez joaiteko. Baina gaur, hemen, 10 minutuz biziko duzuena ez duzue ahantziko. Txoritxo batek esan dit, animoz basu zaudetela. Eta zuen aurpegiak ikusita konfirmazioa dut. And I get it. Euskararen aurkako erasoak. Holda jaldia. Diru laguntzak gutxitzen direla. Euskalduntze prozesuan atzerakagoa zela. Transmisioan utzune handiak badirela ikastolako patioetan gazte horiek ez dutela euskeraz hitz egiten. Eta nik badakit zuek hor zireztela. Gau eta egun, egin eta egin, jota zu, plan estrategikoak montatzen. Ikerketa proiektuko paradigma teoriko metodologiko behiak asmatzen. Justizia linguistikoaren izenean borrokatzen.
Eta zuek eta nik badakigu proiektuak eta borrokak aurrera eramateko dirua behar dela. Orokorki jendea prest da, Prest da euskara bultzatuko dituen politika behiak dirustatzeko. Baina, aurrekontu horiek lejoz lejo begiratzen dituztelarik, zer da, euskara teknikariak zenbat zero? Nik ere lan hori egin dezaket. Ni euskalduna naiz amaren alutik atera nintzenetik. Eta euskalduna izateagatik nik ez dute eusko batzen. Ez dute militantziagatik egiten al. Jan behar dute horiek. Argi ejan dezagun. Jende hainitzentzat diru sautze bat zirezte. Aurrekontu orokor handiago baten lejo gehigarri bat. What? Nola? Edo hobe esan da, ajanopola! Zer dira begirada horiek? Altxaburuak. Altxaburuak nor zirezte zuek! Nor zirezte? Ez duzu argi. Euskara teknikariak zirezte. Bai, euskara teknikaria naiz eta ajo nago. Euskara teknikaria naiz eta hori da! Justice for all! Euskara teknikari! Ari, ari, ari! Euskara teknikari! Ari, ari, ari! Euskara teknikari! Ari, ari, ari! Euskara teknikari! Great! Orain egia kontatuko dizuet. Ni pertsonalki jende horrekin ados naiz. Gastu bat zirezte. Baina, Adrian, euskara salbatzaileak ez du diru publikorik merezi. Ba ez. Sentitzen dut. Garai zailak dira eta estrategia berriak asmatzeko unea etorri da. Orain arte, zertan aritu zirezte? Mintza praktika pintxo poteatzen ibili zirezte. Oh my God! Hitanoa itotzen ari da! Salbatuko dut bi orduko tailer ludiko batekin. Orain arte, ez zirezte euskara salbatzaileak izan. Txikietako sorosleak izan zirezte. Bainu jantzi goji gabeko sorosleak. Ondartzan, kojikan erdi biluzirik. Area jaten. Aski da. Zer emango zenukete? 21. mendeko edatzaile semantikoak izateko. Gudari birtualak. Eduki sortzaileak. Jakin, ondartz berdina ikusten dutela batzuek, luxuzko jate batetik. Eta teoria soziolinguistiko askoz gutiagorekin. Bideo motz eta irringarriak. Euskeraz gutien erabiltzen diten, esalmolde zaren topirua. Tendentzia sortzaileak. In Basque, we don't say heart,
we say be hot because be hot, be hot, be hot, and I think it's beautiful. Zeinen edera izango den, Euskal mitologiak zuen poltsikoak betetzen. Badakizue Peio Jeparrazek zenbat diru eginen duen Mito Aroa 3 eta Pantsoa eta Peioren kontzertuekin? Imaginatzen duzue? Peio, Lasarteko euskara teknikaria balitz? Lanpostu publiko batetik etekinak sortzea eta azkenean txaloak entzutea? Itxibegiak. Itxibegiak, fisikoki ikusten zaituztet. Airia bota. Airia hartu. Airia botatzen dut eta hizkuntza eskubideen izaera politikoa hauzten dut. Airia hartzen dut eta ene augean ujezko ate bat bisualizatzen dut. Airia bota, euskara plana bota. Airia hartu, TikToken sartu. Airia bota, euskara plana bota. Airia hartu, TikToken sartu. Bikain egin duzue. Jakin, hau ez dela amets bat. Hau hasiera besterik ez da. Hau da, Adrienne Bergson Johnsonek proposatzen duen prisma aldaketa. Gaur bakarrik 10 minutu nituen, eta gainera Martin kanpoan dut bazkaltzera joaiteko zain. Baina sentitu zuen barneko eraldaketa. Eta prest sentitzen zireztelarik, jakin, euskal kulturak lehen lejoan behar zaituztela. Eta Adrien hor egongo dela ondoan irabazi arte. Azken urtean, 25 masterclass publiko egin ditugu. Eta olatua gero handiagoa da. Maiatzaren 30 Deban izanen gira. Ekainaren 11 Lekeition. Eta ekainaren 12 Lezon. Informazio gehiago behar balin baduzue. My personal assistant Naya is Naya. Ejazu, hi. Very good. He's here. Edo Instagramen itzuli kompania. Baina neza Hans. Euskera needs you! I'm Adrienne Bergson Johnson from Austin, Texas, with Maitasun. Martin! Martin, sorry.